Arratsaldeon. Eduki digital bat sortzea da puntu honen helburua, eta horretarako aurkezle baten sorreraren azalpena, non testuak eta irudiak adimen artifizialak sortzen dituen. Horretarako ibiliet, Bisme aplikazioa. Bisme aplikazioan sartzen zea, Googleen sartzezu Bisme, eta sartzen zea horri honta. Bismek ematen dizu aukera bat baino gehiago, ematen dizu aurkezpenak egitea aukera, dokumentu ezberdinen sortzeko aukera, galdetegi, grafikok, infografik, bideok, aukera asko. Guk aukera hau dena da, aurkezpen bat egitea, aurkezpen bat egiteko aukera ezberdine dare. Zerotik abiauta egin daikezu, behar dauzken diseinuak erabiliz, egin daikezu zuk sartu informazioa edo PowerPointa eta hemengo diseinuk erabiliz, berak egingo dizu aurkezpen bat, edo bestela izango zen, adimen artifiziala erabiliz aurkezpen bat sortzea. Horretarako sartzen duzu generar por AI, kasu honetan, gaur asko egin ditutenez ez didutziko egiten, baina hor sartzen duzu fronten behar dezuna, eta hemen ja egin da dauzket nire aurkezpena, bai. Aurkezpena izango da, kargatzen den. Bai, fronten sartzen dituzu zer behar dezun. Kasu honetan nik sartu diot elektrobidezko soldadurai buruzko aurkezpen bat nahi nola, eta sartu diot beste puntu batzuk fronten, soldadura parametrok eta elektrodo motak, eta beak egin dit aurkezpen bat. Aurkezpen hau egin daukon, dare aukera ezberdinek. Basikok, hemen kanbiatzen da izenburuk, testue, ze fuente erabili, horlakok, grafiko ezberdinek sartzea, behar dauzken irudikin, edo zuk egin daizkezu. Hemen guri eskatzen ziguna zen, argazki sartzea, argazkik igo daizkezu zuk dauzkezunak, zure ordenagailutik, URL bidez, kamera bidez, edo bestela da aukera bat, hemen generar adimen artifiziala generautakoa, hau adibidez lehen sartu dut, adimen artifizialak egindako irudi bada, baina adibide bat izango zen, hemen idazten zu adibidez elektrodos para soldadura, tipos jarriko dut, tipos de elektrodos para soldadura, eta beak sortuko dizkit imagen desberdinek. Orduan, hemendik hartzen denik beak generatzen irudi bat, komeni bali mazat, adibidez hau, eta ja hemen txertako zen. Tamainua aldau daike, eta nahi deten lekun txertatzen utziko ziten. Hori izango zen argazki sartzeko. Gero, uzten do baita grafikok eta horrelako egiten, mapak, adibidez, uzten ditu baita bideoak sartzen, bideoa sartu dut. Bideoak sartzeko aukera ezberdinek ematen do, sartu daizkezu hemen daren bideok, nire bideok, URL bidez sartu daizkezu, edo bestela beste orrialde batzutako bideo sartu daizkezu, adibidez YouTubekok. YouTubekok lehen haitu naiz bidea, eta hemen dauketa adibidez bideo bat, hartzen dut bere URL-a, kopiatzen dut, eta izango zen hemen sartzea, bai. Hemen sartuko nuke, kopiatzen dut, eta ja hau hor sartuko ziten. Ezken izango zen, nahi deten horrialden sartu, eta bertan eukiko nun bideoa YouTubeko enlazeatekin bertan ikusgai jango zen.
Bale, hau izango zen, Bixma aplikazioak, adimen artifiziala erabiliz, argazki, bideo eta aurkezpenak nola egin esplikatzen duen bideoa.